Aukeratu nuen emekazetate etorkizuneko ikasketei begira, zeren eta nahi nuen zerbait egin enpresari lotua eta emekazetate aukera gai hoberena zen. Oso klase ona da, bere berezitasunak ditu, Morokorrean bezain beste lan egiten da eta oso ondo pasatzen da. Gai bereziak, zuzenbide, management eta horiek zertiken erakusten dute enpresari lotura handia dagoela eta ere bai gustuko dut, zeren eta gutxi gera eta hobeto esplikatzen dute irakasleak. Gaiak lehenik zuzenbidea ez dugu orokorrean eta hor dugu. Eta ere, gure zenbakia gelan, boskira bakarrik eta hori bikainda hobekio konzentratzen bagira eta irakasleak beti ikusten dute galtzen bagira eta hobekio segituak gira. Nire bete ez egiteko, emekazetaten askotan lehenak gira hartuak, adibidez, badira 150 emekazetatekoak eta beste guzia beda edozein gauza beraz hartuak gira principalki emekazetateko. Emekazetate opzio hartzea ez da ire jatxarra zeren eta ate asko irekitzen ditu.